gai hau hiri aholku batzordean tratatu genuen aurreko astean, eta, bueno, jakin dezazuen gai hau 2000-garren urtetik dator. Plan orokorrak, 1985-eko plan orokorrak zehaztu zuena izan zen lurzoru honetan eraiki behar zena bulego batzuk zirela. 2000-garren urtean lurzoru honetako jabeak arau hori bete behar zuelako erabaki zuen 1941 bulegoak eraikiko zituela lurzoru honetan eta 1949 etxe bizitzak izango zirela. Planak baimentzen zuelako etxe bizitzak eraikitzea lurzoru horretan. Baina zer da gertatu dena? Ba, argazkietan ikus dezakezuena. Jabe honek 2000-garren urtean eraikin hau eraiki zuen eta ikusten duzuen moduan eraikina bere osotasunean etxe bizitzak dira. Hemen argi eta garbi ikusten diren 42 etxe bizitza. Orain jabeak udaletzera proiektu bat aurkeztu du, esanez eraikin honetan dauden bulegoak etxe bizitza bihurtu nahi dituela. Baina guk udaletzeari galdetzen diogu, ze bulego? Ze bulego hemen denak etxe bizitzak baitira 2000-garren urtetik. Eta udaletzeak gai honetan ez du ezer egin. Pertsona honek legez kanpo 22 etxe bizitza eraiki ditu eta ez du ezer egin. Udaletzeak Gallarta, kasu honetan konstruktora dena, Gallartaren aldeko posizio argia bultzatzen duelako egunerokotasunean. Herritar soil batek lizentziarik gabe 22 etxe bizitza eraiki izan balitu, ze gertatuko litzateke, eskandalu bat litzatekela eta gainera zigorrak ere jasuko zituela hiritar horrek, baina kasu honetan konstruktora honek ez du inongo zigorrik jaso eta argi geratzen den moduan eraikin hau 100%-ean etxe bizitzak dira.